Desioak bilaketa bultzatzen du. Modu aktiboan gainera, zentzumen guztiak mugiarazteko gai da. Desioa da ausarten jatorria, beren bidea aurkituko dutenen gida. Automobilaren sektorea ozeano handi bata, leku handi bat non askoren nahiak eta desioak batzen diren, handi zein txikienak. Berrikuntzan aritzeko asmoarekin sortu zen batz. Hemen garatzen ditugu gure gaitasunak, erronkarik zorrotzenak gaindituz. 3 lehentasun ditugu, segurtasuna, materialen arintzea eta eraginkortasuna. Aitzindariak gara ingeniaritzan, automobilaren bilakaera bultzatzen dugu eta gidatzearen esperientzia optimizatzeko irtenbideak diseinatzen ditugu ergonomiaren eta eraginkortasunaren bidez egunez egun. Produktu bakoitzaren atzean pasioa eta asmamena dago. Konponbide integralak sortzen ditugu eta ideia disruptiboak soluzio erabilgarri bihurtu. Berrikuntza gure DNA-an dago. Mekatronikan eta plastiko estrukturalean dugun diferentzialak abanguardian jartzen gaitu automobilgintzako sistema eta osagaietan. Eta horrek, erreferentziazko hornitzaile bihurtzen gaitu munduko OEM nagusientzat. Berrikuntza teknologikoa da batzeko gure motorra. Material propioak sortzeko gaitasuna dugu, eta horrek etorkizunari konfiantzaz begiratzeko aukera ematen digu, gure bezeroen estandar eta baldintza altuenak betetzen ditugulako. Gure aztarna globala eta jasangarritasuna bat dira. Munduan fabrikatzeko gaitasuna daukagunez, konpromisoa dugu produktu, prozesu eta materialen garapenarekin. Hauek dira gure ardatz nagusiak, digitalizazioa, mugikortasunaren etorkizuna eta ibilgailu adimenduna. Batzen, esperientzia eta gaitasuna dugu altzairua, aluminioa edo titaniozko aleazioak sortzeko. Material aurreratuetarako irtenbide berritzaileak eskaintzen ditugu. Egiturazko paneletarako zein larruzko piezetarako. Hotzeko naiz beroko estampazioari heltzen diogu eta proiektu bakoitzerako irtenbide espezifikoak eskaintzen ditugu. Automobilgintzan dugun know-howa balioan jartzen dugu sektore aeronautikoan bikaintasuna bultzatzeko. Alor berriak aztertzen ditugu, motorreko piezak ekoizteko, teknologia berriak garatuz eta kalitate estandar berriak ezarriz. Batzen, ingeniari arima dugu, gure negozio guztiei bizia ematen dien arima. Hori guztia, pertsona konprometituetan eta gure balio kooperatiboetan oinarritutako ereduarekin. Aurrera jarraituko dugu etorkizuneko ikuspegiari eta berrikuntzaren herentziari esker. Teknologia motor gisa baliatuta, gure pertsonen bihotzetik eta sortzeko gaitasunetik gidatuta. Batz. Berrikuntza ingeniarien arimarekin.